Kaixo, gaur Los Angeleseko Laurari asko izugarri gustatzen zaion ipuin bat kontatuko dizuet. Erbizuria. Haize printza ehiztari trebea zen. Leinuko beste kideekin bizi zen zelai zabal amaigabez inguraturiko herriska batean. Han ez zitzaien ehizarik falta. Leinuko besteek bezalaxe, arkua eta geziak zituen haize printzak ere. Eta bere familiakoak mantentzeko beste bakarrik ehizatzen zuen beti. Uda batean ordea, lehorteak urik gabe utzi zituen errekak, eta guztiz iharturik belar berdea. Animaliek herriska inguruko zelaietatik alde egin zuten iparralderantz. Han, bazka ugari eta edateko nahi beste urra aurkituko zutela bazekiten eta. Haize printzak eta leinuko gainerako ehiztariek animalien atzetik iparralderantz joatea erabaki zuten. Kanoak hartuta, ibaian gora abiatu ziren arraunei indarrez eraginez. Iparraldeko lurretara heldu bezain laster, kanpamendua ezarri zuten, eta ehizara irteteko prestatu ziren. Haize printzak orain baten oinatzak ikusi zituen, eta haien atzetik abiatu zen poliki. Horrela ibili zen luzaroan. Alabaina bapatean, elur maluta bat erori zen zerotik, eta gero beste bat, soro guztiak erabat zuri geratu ziren arte. Ehiztari gaixoak oreinaren arrastoa galdu zuen. Elurraren zuriak erdi itxuturik galduta zebilen haize printza, bidea aurkitu ezinik. Nireak egin du, pentsatu zuen. Ez dut inoiz kanpamendua aurkituko. Hotze zilko naiz elurtza honetan. Ai, nork eramango die jana nire seme alabai eta emazte kutxunari. Hori zerabilen buruan. Erbinabar bat, saltoka, hurbildu zitzaionean. Galduta zabiltzala egingo nuke, esan zion erbiak. Bai, erantzun zuen gizonak. Elurrak bidea estali du eta ez dakit kanpamendura itzultzen. Nik badakit non dagoen kanpamendu hori. Nahi baduzu, bertara eramango zaitut. Ehiztaria apur bat harriturik, erbiaren atzetik abiatu zen elurrak estalitako soroetan zehar, eta erbiak kanpamendu ingurura eraman zuen. Orduan, haize printza makurtu egin zen eta erbiaren ilaje leuna ferekatuz, honela hitz egin zion. Eskerrik asko, erbia diskidea, bizitza zor dizut. Hala ere, badakizu gu guztiok ehiztariak garela. Hona etorri gara gure lurraldean ehizatzeko animaliarik gabe geratu garelako. Hori da gure lana, ehizatzea eta gure familia mantentzea. Beraz, agian gutariko batekile egingo zaitu gaur edo bihar. Haize printzak hizketan ari zen bitartean, erbia estiro ferekatzen jarraitu zuen. Eta indiarrak ferekatu ala, erbiaren ilaje nabarra zuriz bilakatu zioan. Azkenerako guztiz zuritu zen animaliaren gorputza, muturretik buztarneraino zuritu ere. Puntu txiki beltzana geratu zitzaizkion soilik, bi belarrien puntan. Gehiago itxaron gabe, jauzi handiak eginez aldendu zen erbia. Laster eskutatu zen haize printzaren begibistatik. Zuria zenez gero, erabat ikuste zina zen elurretan. Ehiztariek ez zuten ikusiko, ez da izatuko ere. Horrela bada, lurralde hotz eta elurretako erbizuri zuriak izaten jarraitzen dute, gaur egun ere. Elurra mara, erbia zuri, gustatu altzaizu. Ipuin hau zuri?